bai, oso gizarte estua izan zen frankismo sasoi. Oso Elizak botere handi zeuken, Elizan barruen bazegoan sektore bat beste modu baten pentseta engana eta transmititzea herri, baina Eliza ofiziala eta parroke eta bestie oso itxizezin. Eskolan nik ez dut ezautu kara solda hori abestutzen. Baina bai, joaten ginen eskolaktik montatzen zanen Durango misa los caídos. Eta orduan bai, hamen mesa ostean, esku altzau eta kantau eta Durango izan zen herri bat, bai, Elizan indar handia zeuken. Indar handia. Gu erabaki genuen ja Elizara eskoatea, ni moduen beste batzuk, hori esan ondo ikusten. Niri etxian ez nabenekin bat arazo. Ze nire gurasoak oso errespetu oso bezin. Baina jende batzuk bai. Uniek ekin ezkero eta bataiatu ez uniek, arazo zer den familizetan. Nik gogoratzen dut ikastola sasoien, ze horregi ez dugu bergarik egin. Elduzan momento bat, erabaki izan da, ikastola laiko izan behar zala. Ez religio bat, ez besti, ez. Da, hori, egin genuen asamblea da, ni ez nagoen batzorden, baina nire gizona bai, oso poliak zegoen. Botazio egoteko gurason artien, arrero gizona artien. Zangoara hori izan zen. Negarkarrik zez, errespetu falta, edo zer gauza behitu batzordeko edi, eta esan urten laiko izatik. Erabak izan jarraitu religio alde batetik, eta religioko klasera ezikoaztenak etika edo lako gauza bat, baina